Arratsaldeon guztioi, gaurkoan Katrin Setoin daukagu, Giarte enpresako kidea da eta Nafarroako ardoaren ibilbidearen barnean lan egiten du eta pixkat ere proiektu honi buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Katrin. Kaixo, zer moduz? Zer moduz zaude? Ondo? Oso ondo, bai, eskerrik asko. Igual pixkat urduri telebistan egotagatik? Bai, beti, bai. Baina gustora sentitzen naiz, espero dutena ondo joango dela. Zu lasai zeren azken finean, ez dudakizun gozei buruz hitz egitera zatoz, orduan, erosotasunez hitz egingo dugu. Lasaigarria. Kontiguzu pixkat ere, Nafarroako ardoaren ibilbide proiektuaren barnean zaude lanean. Kontiguzu zer da proiektu hau edo enpresa hau? Bueno, Nafarroako ardo ibilbidea produktu turistiko bada. Orain dela 13 urte sortutakoa, 2006 garren urtean. Garaian, Nafarroako erdialdeko patzuergoa Nafar gobernuarekin burutu zuten proiektu hau, nolabait zonaldeari turistikoki bultzada bat emateko, ez? Momentu hortan, Nafarroako ardo ibilbidea, Nafarroako erdialdea hartzen zuen bere gain besterik ez. Eta hori proiektuan nolabait esateko erdialdeko patzuergoa burutu zuen. Eta sortu zenetik, esan dezakegu 3 zutabetan oinarritu zela. Alde batetik, ardogintza sektorea, nola dian upategiak, ardo dendak eta bar, turismo sektorea, nun biltzen garen elkarte baten bidez bilduta gauden ostatuak, jatetxeak, turismo enpresa eta bar, eta garrantzitsuena eta 3. zutabea lurraldea, ez? Patzuergoak eta patzuergoak biltzen dituzten udalak. Bai, eta bertan ere hainbat enpresa zaudete lanean, ez da? Zure enpresa Giarte da, baina beste hainbat ere daude bertan, ez da? Hori da, proiektuak aukera ematen du sektore publikoa eta pribatua batzea. Guztion artean, nolabait ardo naparrari bultzada hori emateko. Sektore pribatuan gaude turismo enpresa anitzak, ostatuak, jatetxeak eta bar. Eta gero sektore publikoan, eta upategiak ere pribatuan, eta sektore publikoan udalak, Nafar gobernua eta ardo kontseilua. Zuek zehazki hasieratik egon zineten proiektu honetan bertan lan egiten edo geroago? Ez, hasieratik. Giarte sortu genuen 2004an, gure enpresa, bi lankideen artean, gaur egun 30 pertsona, 30 pertsonako lantaldea osatzen dugula gaur egun, eta 2004an. Eta 2006an Nafarroako ardo ibilbidea sortu zenetik, hasieratik hor egon ginen. Eta zer matutako lanak egin dituzute beraiekin urte hauetan zehar? 2006etik onaino gauza asko gertatu dela esan dezakegu. 2006an ez den batere ohikoa upategiak eta turismo arloa elkarrekin lan egitea. 2006 garren urtetik onaino gertatu dira gauza asko. Garaian ez den batere ohikoa upategiak eta turismo arloa elkarrekin lan egitea. Naizta beste lurraldeetan, beste jatorrizko deituretan turismo enologikoa edo ardo turismoa osto landuta eukiarren, Nafarroan etzen horrela. Eta, proiektuak eman digu aukera elkarrekin lan egitea eta gaur egun esan dezakegu, gero aipatuko dugun moduan, ardoaren inguruan turistikoki aukera asko daudela eta ez bakarrik bisitarientzako, baizik eta bertan kokatutak gauden enpresentzako lan aukera asko sortu direla. Gaur egun zehazki, zein motatako eskaintzak ditu Nafarroako ardoaren ibilbide honek? Barkatu, aipatuko lehenengo fiturren gertatutakoa eta orain sartzen dut horrela. Bale, lasai. Hori, 2006 garren urtean sortu zen ibilbidea proiektua Nafarroako erdialdean, baina esan beharra dago Fitur nazioarteko turismo azokan Madrilen ospatutako azkeneko edizioan akordio bat sinatu zela, eta akordio hori eman zuen emaitza moduan Nafarroako ardo ibilbideak Nafarroako ardo lurralde osora irekitzea. Akordio horren partaideak edo protagonistak izan zian alde batetik
Nafarroako Ardo Kontseilua, Nafar Gobernuaren turismo zerbitzua, 4 patzuergoak, bai, ez bakarrik erdialdeko patzuergoa, baizik eta Sabierreko lurren patzuergoa, Lizarraldekoa ere bai, eta Herriberako patzuergoa, eta haien guztien artean 150 udal biltzen dituzte. Eta hori izango zen sektore publikoa, eta gero sektore pribatuan beste upategi gehiago batu dira, eta ostalaritza arloan entitate gehiago ere bai. Guztiok bat eginda Nafar ardoari bultzada emateko. Eta Fiturreko esposaketa honetan, nolakoa izan zenuten harrera? Oso ongi hartu zintuzten edo nolakoa izan zen balorazio orokorra? Ez, egia esan gertatu behar zen gauza bat da, ez? Proiektua Nafarroako erdialdean sortu zen, Nafarroako erdialdeko patzuergoak burutu zuelako eta proiektuan hasiera-hasieratik sinetzi egin zutelako eta lidergoa eraman dutela eta oso lan ona egin dute, esan beharra dago ere bai, baina berez Nafarroako ardo ibilbidea da. Orduan, logikoki, eman behar zen pausu bat da. Baina, proiektu guztiak bezala, pixkanaka gauzak hartzen ditu, eta hala gertatu da, eta Fiturren oso harrera ona, orain batu diren kide berriekin ere oso ilusioa eta grina nolabait bultzatu dugu, orduan, aurrera. Orain zehazki, kanpaina batean zaudete ezta, ibilbide hau ezagutarazteko, Nafarro osora datzeko, zer notatako ekintzak entrutu dituzute adibidez kanpaina honetan? Produktuak Nafarre ardo ibilbideak nahi duena, turistikoki lurraldeetara bultzada hori eman, baina ez bakarrik turismoa naturalki dagoen denboraldian, udaran zehar. Udaran zehar egiten ditugu jarduerak, baina gauzia da urte osoan zehar programazioa edukitzea turismoa desestazionalizatzeko, ezta? Hori da daukagun helbururik importanteena edo garrantzitsuenetariko bat. Eta hori dela eta udaran eskaintzen ditugu jarduerak, ibilbideak ematen du aukera oso eguneratuta dagoen turismo mota bat egiteko, nola den bizimodu honeko plazarrak disfrutatzea, lurraldearen paisaia eta ardo kulturara gerturatzea, bertako produktua eta ardoa dastatzea, noski. Eta ez dugu ahaztu behar, ematen den oso gauza garrantzitsu edo importante bat, nola den ondare kulturala ere agerian jartzea, ezta? Orduan guzti hori aintzat hartuta, saiatzen garena da ez bakarrik ardoa nolabait janariarekin uztatzea edo maridatzea, erdaraz esaten dugun moduan, baizik eta beste elementu batzuekin, lurraldeak eskaintzen duen beste elementu batzuekin nahastea edo kombinatzea. Horrokeran hainbat aspektu abarkatu nahi dituzutela, ezta? Bai, ez bakarrik janariarekin uztartzea, baizik eta lurraldeak eskaintzen dituen beste elementu batzuekin nahastu. Kirola, musika edo naturarekin. Hori dela eta, aipatu dezakegu, Iruñean ospatzen den Ekainaldera Turmalina musika festivala ardoaren inguruan, baita Baluartean Iruñean eta Tuteran ospatzen den Bino Festa, ardo dastaketak eskaintzen dituela, eta Herriberrin iraila hasieran ospatzen den Mahatz-Bilketaren festa, oso asteburu polita dela Herriberrin, eta Herriberrira etortzeko oso aukera ona ere bai. Eta lako hainbat eta hainbat. San Martin de Unsen ere bai, natura aipatu dugula, Napar ardogorriaren inguruan antolatzen den ibilbide bat, Maiatzalderan, udaberrian, baita oso arrakastatsua izan dela azkeneko 2 edizioetan. Eta gutxinaka, ardoa aitzakia dela eta lurraldeak dituen gauza politak eta erakusgarriak agerian jarri. Orduan orokorrean, hainbat kokalekutan egongo zarete, zuen proiektua ezagutarazten eta jendeak ere
hori ikusten eta nolako gauzak egin dituzten ikusteko, ezta? Hori da, eskaera guzti hau edo Nafarroako ibilbidearen informazio gehiago jaso nahi izanez gero, bago webgune horri bat, nola da, eta helbidea irubebikoitz.rutadelvinodenavarra.com. Turismo bulegoak Nafarroan ere paper garrantzitsua betetzen dute, arlo honetan, informazioa beti oso eguneratua eskuragarri daukatelako. Eta gero, enpresa bakoitzean, webgunean edo sare sozialetan edo danok bat egiten dugu edozein gertatzen den edozein eventu edo gauza publizitatea emateko. Eta pixkate elkarrizketaria amaiera emateagatik, proiektu hau segurazki denbora egongo zaretela lanean, baina ez dakite ere tartean beste ideiaren bat okazoten lan egiteko prozesuan edo oraindik ere proiektuan zentratu nahi zareten eta gero ja ikusiko zute etorkizunean nola izango den proiektuaren zabalguntza edo beste ideiaren bat landuko zuten. Hori da, momentu hortan gaude, ez, proiektuaren zabalguntzan. Orain gainera gertatu den handikutzarekin edo ampliazioarekin, momentua da gauzak ondo oinarritzeko eta turismo eta ardoa bultzatzeko aldi berean. Turismo arloan aukera bada, lanpostuak sortzen direlako eta lurraldearentzako oso ona delako, baina ardoarentzako ere bai aukera izan behar du. Badaude Espainia arloan, ez dugu aipatu, baina Nafarroako ardo ibilbidea Espainian dagoen, Espainiako ardo ibilbide sare batean barne dago, eta horrek Tour Espainia ziurtatzen du, beraz kalitatezko produktu bat ari gara. Esan nahi dudana da, ardoak eta upategiak oinarrizko jatorrizko deitura barnean egon behar direla eta beste enpresak ere bai ziurtatutak egon behar gara, kalitate hori eskaintzeko. Orduan, hori kontsumitzailearentzako kalitate berme bat da eta ardoarentzako ere izan behar du aukera gure Nafarroako ardoa promozionatzeko. Ez bakarrik ardo gorri nafarra itzela dela eta beti oso ezaguna izan dela, baizik eta ardo txuriak eta beltzak beste jatorrizko deitura batzuetan bezala, Nafarroan ere oso lana oso ona egiten ari direla upategietan, bai upategietan eta bai magatxondoetan, eta hori ere agerian jarri behar dugu danon artean, kontsumitzaileak hori baloratu eta pizkanaka bere leku hori eman diezaiogun, ez? Beno, Katrin, ez dakite beste konture materialean galditu den edo asegeratu zaren esan duzu guztiarekin? Nigane bai, dano gonbidatu gure lurraldea ezagutzera, ardoa aitzakia dela eta ongi etorriak izango zaretela. Mi eskerren etortzeagatik, espero dugu kanpaina oso ondo jotea eta beste momentu batetan etorri nahi baldin baduzu, ongi etorri emango dizugu. Bale, mi esker zuei eta nahi duzutzen arte. Eskerrik asko. Bai, aio.